Maitane, nahi baduzu oraintxe bertan utzi dezakegu dena bertan bera. Ez da pentsatu ere? Orain arte ikusitako guztiak superkukiak dira? Beti positibo gogoan duzu? Prest? Bagina. Bueno, itxo. Ez da lapurtuko didatela uste dudalako. Molestatu egiten dit. Jakina. Argi geratu da dianik ez dudala aurre iritzirik. Oso argi dago. Irekita zegoen eta sartu egin naiz. Oso gela guapoa dakazu, Esir zaitezketen nahi baduzue? Gure lekuan zaude. Jakina. Zuzara bideokoa, ez da? Azakabira, etorri! Bai, ni naiz. Gustatu zaizu? Bueno, haufita kaskartxoa. Baina, bueno, zar batek egina izateko ez dago bat ere gaizki, Jakina, jakina. Bueno, zararena eraintzeko asmorik gabe esan dizute, maitasunetik. Jakina, jakina. Nahi? Neuk ere psikologia ikasi nuen. Bai? Maren! Esaidazu, zer ikusten duzu? Tinta erori zaizula paper gainera? Eta orain, esan. Ez esan ezer? Pentsatu ondo, ikusi lasai, kontzentratu. Esan, zer ikusten duzu? Ez errez? Saiatu zaitez, ez dago erantzun okerrik, burura etortzen zaizu lehenengo gauza. Esan, zer ikusten duzu? Ez errez. Ez errez. Beste galderaren batekin nahi diozu? Bai, jakina, bai. Txiklea! Zein da zure txikle gustokoena? Limoizkoa ala marrubizkoa? Sandiazkoa. Oso ondo, nabari da oso neska azkarra zarela. Eskerrik asko. Baina horrek esan nahi du hartu nauzuela, ala ez? Deituko dizugu. Txikleak zuk kenduko dituzu, ezta?